kontzertia antzestuko dugu. Espero dugu zure gustokoa izatea. Gazia utena izen, edo gozo akaso. Ja, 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 ja. Baina ni zeruan bizi nahi. Hemen goian ez naute sekular ratatuko. Ja, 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 ja.
ezin dugu. Thank you.
Zergatik, hortxe duzue, ilaldia, inoiz daztatzen zuguna. Gure motura horrean gaboro eta eritxe ezin. Zantarako balio dugu bainara, ilaldia, Batzen hemen dut, gaztera ziko zego esaten, mezetaria no, makroba ziko geren esaten.
Begira, begira. Oh, ze polita den. Bai, edo zer egin gonde, iriakia dastateko. Bai, gazta dirudi. Bai, egia zabalko gazta dirudi. Bai, aldera txeden, egin gazta egina dirudi. Zerbait egiterik egongo da, ba? Bai, batera joan eta ametxetara. Eta bada, gura ametxetan nor ez dakio gilarria gaztatzea. Nik ez dut ametxetan nahi, ni benetako adaznatu nahi dut. Zer egin gilarria gaztateko, otea? Ha, ha, ha.